Kaixo, egunon, hemen bilduzkaten guztiontzako, eta, pixka bat gure asmoa zertan datzan esplikatzeko intentzioekin hartu mikrofono hau. Alik eta gertukoen dauzuen produktu erabiltzea, eta nekaren sukaldari ez da pintxok saltzeko intentzioekin egindako estan bat, baizik eta pixka bat jenek ikusi dezan, produktu hauekin hainbat plater ezberdin daizkela. Hemen zartagik martxan dauzkio ja goizeko bezten dio, haitu gaia pintxo bat indeiken eta jendea gertuatzen dena, mesedez, gerturatu honea gora bitxe bat jakiteko bertatik bertara hortan zertan egian. Aidea egiten tortilla bat, bale? 10 minutu barru batuta egiteko. Gero hemen agarreko esnea ekarri dugu eta mami batzu egin bat denta. Itxasotik dagoz, bazkei batzuk ekarri ditu, guri basotikan ditugu. Gaude gauza, romanesku, Badakizue, nahi bali bezue bertatik bertara produktorik gastatu, inungo konpromisute pasatu nedik eta galdera bali badokizue, etorri eta bertan nagoen. Bertsolari batzu eta hortakin pasako dizue. Eta esan Joseba, eta errazoariek ze itxura hartzen dioten. Luzai goxoa, beroa, eta zuzenen gainera. Luzai goxoa, beroa, eta entzala.